Ariane, Gernikan bizi da eta telebista barria erosi nahi dau Atletiken partiduak ikusten. Izarok, bere lagunak, gauza bera egin nahi dau. Arianek ez daki zer gaiaz, baina hainbat orduz bilaketak egin, ehunka orrialde bizitau, irakurretako milaka aipamen eta 50 erlaiz dituen Excel orri bat egin ostien, marka eta eredu zehatz bat aukeratu da. Eta neska bizkorra danez, bere auto hartu eta erostera joan da denda espezializau handi batera. Izaro ez daki ezer telebistei buruz, beraz, etxazpiko dendara joan da. Ariane merkataritza gunean dago, baina ez dauke berak nahi daben modeloa. Eta beraz, enkartauta itxi dago. Hori bai, egun batzuk itxaron beharko ditu. Beraz, auto hartu eta Gernikara bueltau da. Izaro, etxe ondoko dendan sartu da eta merkatariari telebistaren inguruan galdetu deutxo. Honek, funtzio guztien barri emon, bere etxerako onena gomendatu deutxo eta dendan ez daukien arren berak nahi dabena, eskatu eta eroango deutxe heltzen danien. Arianek dendarizen deize jaso dau, badaukie bere aparatue. Autoan sartu eta merkataritza gunera joan da. Bertan, telebista jaso, autoan sartu eta badator etxera buelta. Osta, baina sasoz, gaur partidu dagota. Izarok, dendatik deia jaso dau, eta dendarizegaz geratu da. Handik apur batera, atea jo dabe. Bere telebista partidua ikusteko gara izendu da. Ariane telebista konekta guran dabi. Kablie, eskuliburua, mandoa, ezin leike hain gatza izen. Merkatariak Izaroren telebista instalau da. Kanal guztiak eta gainerako zerbitzuak jarri deutzoz. Hemendik aurrera, botoi bat sakatu eta kito. Partiduaren ordua heldu da eta Izaro bere lagunekaz telebista barrian ikusten dago. Eta Ariane? Arianek be ikusi leike partidua, baina bere lagunen etzien. Gernika Lumon dendek produktuak baino askoz gehiago eskaintzen da. Zerbitzua, kalidadea eta batez be soluzioa. 300 denda, 700 profesional eta arreta pertsonalizagoa eskaintzen daben 30.000 metro karratu baino gehiago zeure zerbitzure. Bertan Gernikan, nik Gernikan.